esan dezaket. Egia zen, eskerrak eman behar dizkizute Imanol, bai zuri, bai udalari, eta bai Getxolaneko lantalde osoari zuen laguntzagatik, eta hitzarmen honen bitartez, uste dut Getxoztarren onura edo giza onurak lortuko ditugulako etorkizunean. Eta hori da hitzarmen honen helbururik nagusiena. Hitzarmen hau ez da Fadura Institutoak eta udalak izango dugun lehen hitzarmena edo lehen hitzarmen baten sinadura. Aurretik, aspalditik orain dela 4-5 urte sinatu genuen gizarte zerbitzuetako arloarekin eta zuzenkiago Ekain Larrinarekin sinatu genuen beste aliantza bat. Gehien bat, etorkinen inguruan dauden mugimendu asoziatibo guztiak eta bai egiten diren ekintzen guztien inguruan gure babesa eta baita ere gure laguntza. Hor ere sinergia politak eman dira eta espero dezagun gaur sinatzen dugun honek eta hala espero dugu izango dituela etorkizunean ere. Zergatik hitzarmena argi dago Imanolek aipatu duela. Orain arte Getxolanekin garatu duguen lana paper batean jarri dugu, plasmatu egin dugu. Baina ez hori bakarrik. Gure ustez, orain arte egin dugun lan hori sakonago edo sakondu egin dezakegu. Beste esparru batzuk ikutu ditzakegula uste dugu bai Getxolanek eta bai gure ikastetxeak, eta horretan esparru berri horietan lana garatu dezakegula ere uste dugu. Guk egiten dugun gauzarik hoberena edo horretarako sortutako erakundea gara formakuntza da. Eta formakuntza hori Getxolanen esku jartzen dugu. Eurek ikusi behar dute zer nolako formakuntza garatu dezakegun gure ikastetxean, eta horren arabera gu prest egongo ginateke formakuntza hori ematera. Argi dau, esparru horiek, sakondu beharreko esparru horiek, lehenengo diseinatu, informatu beharko gara, eta espero dezagun mendi gutxi barrura, zeren paperean jarri duguna orain ekintzekin eta lanarekin garatu beharko dugula. Hitzarmenak ere badauka bere arrazoia gaur egun bizi dugun egoera ekonomikoa dela eta. Argi dau, lortu ditzakegun sinergia horiek Getxoztarren egoera makalean bizi daitezkenak gu lanabesa izan albagara bai Getxolanek eta bai gu izan albadugu gure lanaren ondorioz euren egoera hobetu benetan pozik egongo ginateke. Eta gehien bat ere zergatik arrazoia edo zergatik garatu nahi dugun hitzarmen hau. Gaur gero eta gehiago, bai Eusko Jaurlaritzatik, edozein erakundetik, edozein lanerako formakuntza zertifikatu edo zuhurtagurea gero eta gehiago eskatzen dizkigute edo dizkiote gizarteari. Eta zertifikatu horiek gero eta baliogarriagoak dira. Orduan, hezkuntza, enplegu zailetatik bultzatzen diren zertifikazio horiek edo ziurtagiri horiek gero eta gehiago ikastetxe lanbide heziketako ikastetxetan ematen dira. Orduan, guzti hori boltza batean sartuta edo koktelera batean sartuta gaur sinatuko dugun hitzarmena izango da. Ez dakit erderaz esan beharko dudan zerbait edo bai, erderaz esaten du.